Sortzirak eta hogei minutu, aurrera jarraitzen dugu, Bizkaia irratian. PES Euskadiko eskerrako idazkari nagusia, Euskadiko alderri sozialistako buruzagia, eneko handuesa, egunon eta ondotorri. Eixo, egunon. Zeran zagoz? Ondo, ja, oporra guakin, baina, baina, bueno, betiko moduan, azkenengo momentura arte, jotake. Eta izango dozuz, oporrak eukingo dozuz? Bai, apurtxu bat, bai, egun hauetan, eta gero bizpairu egun gehiago hartuko ditugu, ba, apurtxu bat gehiago gozatzeko, deskantzatzeko, eta ja, indar gehiago hartzeko, urrengo etapa bihar da moduan hartzeko, bai. Atzo bertan eusko jaurlaritzak, laro mila lanpostu sustatu gura dauzela esaten eban, idoi amendia sailburuak e, prentzaurrean urteten eban, eta esaten eban, bi mila milioi euro bideratuko dirala, e, planaren erronka nagusien artean langabezia tasea euneko amarretik bera egonkortzea, laro mila enplegu sortzea, hogeta mila enpresari laguntzea, Eta gero, lehentasunak marketan ebasan atzo mendia zailburuak. Bardintasunari jaokonean, elburuen artean dago, gizonen eta emakumen arteko soldata arrakala jaiztea, euneko amabostetik euneko amarrera, gazteen langabezia tasea euneko amabostetik e, e, bera, eta amar puntuko berakadea lortuko litzateke, 2008ko datuak azalderatuta, eta iraupen luzeko langabezia tasea jaiztea, bebai. E, daukagun egoera honetan, helburu honek lortzea, hasiera baten emoten da, u, bat gatsa izango dela, baina horretarako alegina egin nahi dau jaurlaritzak. Ezta erreza izango, baina elburu, elburu, hauek ja jarri genituan e, ba, e, jeltzaleak sinatu genuenean. Ez da, denok ango e, hango egoera guztiz ezberdinea zan, baina uste, elburu hoiei eustia importantia dela, batez be, dakagun egoeria ikusitza enpleguaren sustapena oso garrantzitsua dalako. Gainera, ontxe bertan ditugun erramintekin, uste etori posible izango dela, lan desentekin beharko deu, baina uste helburu oiei eustia oso garrantzitsua da, batez be, egoera ekonomikoa, ba, lasten bada, Enplegu egonkor bat eukitea eta helburu hoiekin eta plan estrategiko honek erraminta ederra da helburu ba, hoiek lortzeko oso garrantzitsua izango litzateke sustapen ekonomikoari ere bultzada bat eh, emoteko. Usteet, elburu um, razionala direla, oso normala direla, usteet, eh, oso kalkulatuta da, eh, dakagun eh, elburuak eh, direla, gainera, ba, ba hori, eh, legealdi asieratik finkatutako elburuak dira, eta erraminta honekin, gainera, horri, ba, gehiu behar zaio, erreforma laborala, uste, posibili izango direla, elburu eiek lortzia, eta hemen euskadin, ba, ba hori, enplegu egonkor eta hon bat Eh, Obosizioatik Eusko Jauraritzaari leporatu jako dagoan soberakinetik gehiago bideratu beharko liztatekeela olako neurrietara. Eh, ulertan duzu kritika hori? Bueno, li, kritika beti legitimoa da, ez eta olana hartu behar da, eta ez da hogeixo esaterik, baina e, nik es, esnator bat e, kritika hoiekin usteet. E, e, Oingo egoerien oso garrantzitsua dela eta akzio unitatia, ez da? Ba, kogobernantza, gobernuen arteko elkarlana, eta horretarako ere, ba, haman komunean jarri behar ditugu helburuak, politikak eta erramintak, ezta? Eta uste dut hori funtzeskoa dela, eta gainera ikuski indegu kogobernantzan oinarrituta hartzen baditugu erabakisak askoz be eraginkorragoak direla, eta horretarako uste daola politika eta eta gobernuko, edo gobernuetako erantzunkizuna. Euskadiko alderdi sozialisteari beti e, entzun izan dauzago edo askotan, e, langileen alboan dagoan alderdia dala. E, Azo bertan, e, sindikatuek e, publiko egiten eben, txosten baten esaten zan, e, pasadan urtean 2008 batean, ego euskal herrian, irurogeta sortzi pertsona hil lan istripuetan. Eta gorakadea egondala, e, e euneko amarreko hain zuzen be, Euskadin, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Sindikatu honek, elak, labek, ez iruk, e, ba, esaten hemen kontuetariko bat da, gobernuek ezabela bela nahikoa egiten, lan istripuen gorakadaren aurrean zer gehiago egin lehiteke? A ber, guk, e, gainera, erantzukizuna dakagu enplegu zailetik, eta gainera, osalan, uste, eta azkenengo urteotan, e, lan oso ona, lan bikain egin esatia dakagu. Eta ditugun erramintak, ditugun instrumentuak, eta gainera, e, fiskalizazio aldetik, lan, lan, baldintzen fiskalizazio aldetik, uste, eta erki asko aurrera indegula. In Hori, indartu e, eileike, eta hortan gabiz gobernutatik, eta esatia dakagu, ditugun erramita guztixak, jota eh, jotage erabiltzen ditugula, ez da? Horretaz aparte, esatia dakagu ere, elburu nagusixak izango litzatekela, ba, le, le, lan iztripu gaixo ez, ez, ez egoti, eta hori, ontxe bertan ez da posible izango, baina gure erramintak hortan, hortan datzaz, ez da? Elburu hori lortzeko, baina usteet ere, e, eh, lan baldintzetan eta eh, lan erreforman hori ere landu egin dugu. Lan, landu egin degula eta gure egunerokoan hori beti presente dago hori geixo ez, ez, ez gartatzeko. E, alderdi politikoen arteko hartu monetara begira pareuko gara momentu honetan, izan be Eusko Jaurlaritza, Eusko Alderri eta Alderri Sozialistak e, osatzen dabe momentu honetan, baina Alderri Sozialistak e, udal batzutan, badaukaz beste hitzarmen batzuk, beste alderri politiko batzukaz, eta gainera zure haotik e, entzun dugu, hori e, aurren antzean, e, ez dagoala, norabide hori ez dagoala bastertuta, eta gehiago egin leitek esala. Bidebiak bateragarriak dira, Bai, bai, guk egonkortasuna bihar dugu e, ba, gehiengo ez ditugun e, e, udalitzetan eta ez da, e, gainera hor proiektu estrategikoak, hiri proiektu estrategikoak dauz, da, dauzkaguz, eta horretarako gehiengo bat beharko dugu, eta horretarago ba, ba, bueno, e, baldintzak e, adostu egin beharko ditugu beste alderisekin gure baskide nagusia logikoki itxunen arabera aiota da eta leku batzuetan gainera lidergoa ditugun alkatetzetan ere gure gobernuetan dagoz adibidez anduainen eta pasaian baina beste batzuetan edo portugaleten adibidez baina beste batzuetan e, ba, ba ez, ez da eta hor ba, bilatu egin behar dugu egon kortasuna ez baldin badakagu ba, eaiotarekin ba, akordio puntualak lotzia dakagu beste alderdi batzuekin. Beti dinot, ez dira gobernu, ez dira gobernu itxunak, baizik eta akordio puntualak aurrekontuetan edo proiektu estrategikoetan. Nik uste dut hori positiboa dela, batez be hori e, eragina herri hoietan eta eragin positiboa gainera proiektu estrategiko hoiek aurrera eramateko aukeri moten deskulko. Bueno, ba udalerri batera begira paruko gara Gernikara in zuzen be Gernikako alkateak Espainiako presidenteari Pedro Sánchezzi mila beratziehun dago eta haaseiko bombardaketean frankistek parte hartu ebela autortzeko eskatu deutzolako. Gorroinok eskutitza bialdu deutzo Pedro Sánchezzi orain dala hiru aste igorri utzan gutun hori. Pedro Sánchezek gutun horri ze erantzun emon beharko leuzkiola uste duzu bueno, lehenik eta bine esatia dakau hori e, frankismoaren eskutik etorri zala absurdoa dela hori den denok dakigulako. hori <laughs> egi bidea da, eta uste et, denok konstiente gara hori horrela izan zela. Gainera, ba, ba, erantzun hortan nik hori e, esango nioke, ba, bai, hori egisa dela, eta horretaz aparte e, lehenengo biktima, horren biktima izan zela e, republikako edo estatu, estatuko gobernu legitimoa izan zela le lehenik eta behin biktima hori eta gero logikoki Gernika Durango txandio Ibarko Bistaleria, hainbeste bombardaketa jasan zituen e Euskaldunak, ez da? Hori agerian dago eta horren horren inguruan, ba, bueno, gaitzespena, ez da, gaitzespena, eta oroimena, azken finean den denok izan gen, ginelako horren biktima, gure aiton amonek, eta e, lehen esan duan moduan, e, lehenik eta behin, ba, estatuko errepublikako gobernu legitimoa. Baina egia da, Alemanian, anberbarako, oraingo gobernuek autortu da bela sasoi baten naziek egindakoa eta oraindik Espainiako gobernu ofizial batek claro. ez dagoela autortu hor, alde derra de galdakagu batez be naziak eh, urren bitartez gobernura legatu zirelako uh -huh. gobernu legitimoa zelako Hilderrek eh, ba, urnetan e, irabazi zuelako eta hemen eh, gauzia edo panorama guztiz ezberdin izan zen, hemen gobernu legitimo bat eh, zegoen urnetan eh, ba, urnetan ateratakoa eta frankismoa e, golpe mitil, militar baten eskutik etorri izan. Beraz, ez da, o, ez da antzarik e, gauza batekin eta bestearekin. Horrek justen, ez du esan nahi baten, gaitseztu behin mm. behar denik. Logikoki hori gaitseztu behin behar da. Baina e, pertsona batek, biktima izan bada, e, gauza batengatik zergatik e, e, barkamena eskatu, ez da? Barkamena eskatu egin beharko dau hori eragin zuena eta hori eragin zuena frankismo izan zen. Beste gai bateri oratuko dautzagu e, fronte polisarioak hartu emonak erabat apurtu dauzelako Espainiako gobernuagaz, e, kongresuan, pesoeren babesak enduta, beste inok, ez da u Sahara, Marokoren barruan autonomia bat izateko e, Sanchezek egindako apostu hori babestu. Pesoren barruan kontrako abotzak be entzun dugu, Odonel Orsarena, besteak beste, e, gai honetan segaitik itxi da herritarren gehiengoaren eta alderdiko militanteen eretzia albo batera? Bueno, askotan erabaki sakartu behar dira, eta gobernuetan baldin basaoz erantzunkizunen jokatu egin behar dezu, eta gogoraztia dakagu, Europan Europa ni ba, dakagula gerra bat eta eta egoan ezilekela alako beste konflikto bat e, sortu, ez da, eta hori konpondu inbiar Eta gainera esatia gau onuren eta eta gutun internazional guztien e, inguruan ez da aldaketarik. O sea, gure edo Espainiako gobernuaren eritxisa eta postura alde horretatik ez da aldatu alde humanitariotik beste gauza bat da e, ba, Marokoko gobernuarekin e, egin behar errelazioan ba, ba, eitia, errelazioa normalizatu, gainera gogoraztia da gau azkenengo urtean ere ba, errelazioan desienta asko gatzatu inzela, Orduan, ba, bueno, nik uste dut e, normalizazio politikoa eta harreman normalizatu bat izateko, ba, ba, izan behar dira eta gausia. gauzia. Nik ulertzen dut, e, ba, pertsona batzuek edo edo gizartean, ba, desegon kartasun bat, egotia, ba, gai honen inguruan, baina uste dut, egin beharrekoa egin dela. Ultraskunia nahiko goiti dabil, Europako herrialde batzutan, azkenengo adibidea, Frantzianko autoezkundeetan e, ikusi dugu eta aste honbertan, bertan eta Alderdi Popularrak estatu mailako lehenengo gobernu ituna sinatu dabe eta indarrean jarri ganera Gaztela Leonen. E, honetaz eta Frantziako autoezkundeetan Alderdi Sozialistak jasandako porrotas se egiten dozu. Ba, bueno, ba, ba, gauzak aldatzen direla eta zure alderdiko gauza asko posturak eta eta helburuak aldatzen ez bad dituzuz, ba, gizarteak, e, ba, ba, bueno, sorbalda emoten, emoten dezu, ez ta eta, ba, eta horri agerian dago, eta hori gertatu zaio, bai, frantxeko alderdi sozialistari, eta bai beste, beste alderdi tradizionalei, ez da? ba, hor, ez dago, e, ez da, evoluzin horik izan, eta horren inguruan, ba, ba bueno, porrota, porrota etorri da, ez da. Bo, ba, nik uste, amengo egoeria guztiz ezber ezberdina ezberdina antza ere badago eskuineko eskuineko alderdiekin ba adibidez Frantzian e, Macronen inguruan ba hor kordoi da ultraeskuinaren e, inguruan ere eta hemen Espainian adibidez Alderdi Popularrak ba ultraeskuina hori gobernuetan sartzen ari da eta lehenengo adibidea kagu Gaztela Leonen ez da ja ez dituzte ba egonkortasun itxuna itxunetan oinarritzen baizik eta arata gehiago joaten dira eta gobernu itunak sinaten dute eta gobernuetan sartzen dute. Hor aldia dago eta horren aurka egin behar dugu, ez da, guretako oso, oso, oso latza da, oso grabea da, ba, alako gauzak egitea eta alderdi popularrak erantzun, kizunez jokatu in beharko dau, ultra eskuin hori gorantza ez, ez egiteko eta erantzun kizun hori alderdi popularra bera dauka. Korrikan, lekuko aeroaten ikusi zintxugun Bilbon, ez dakit Karmele Jaiok e, idatzi eban mesuan zuterik euki izan duen, korrikaren amaierako ekitaldian, Karmele Jaio idazle gaztiztarrak mesu horretan esaten eban, aleinak inbar dirala, euskerea leku gehiagotan eta sarriagotan egoteko. Horretaz, e, zausnarketa egin duzu. Baina bat natorrez, ez da? E, Euskerak dakan arazorik e, potoloena da, ba, jende askok dakiela, baina geroz eta erabilera gitxio e, dakagula, eta hori keska, keska enbon itxu, ez da? Eta, bon, Euskera fomentatu inbardeu, baina beste aldetik ere, Euskerak beste arazo bat badauka, eta korrikan ikusi dugu. Pertsona askok e, Euskera erabiltzen dau e, politikoki ba, e, erabiltzeko, eta hori, hori ez da ondo. Gure ustez euskera denona da, errespetatu egin behar da, eta askotan politikoki erabiltzen bada, gainera, gauza oso sensible batzuekin, adibidez e, presoen pankartak eta e, e, gauza hoiek eta gainera, eta kokideak izan diren pertsona batzuek lekukoa e, eramaten, usteet hori kalte egiten diola korrikari eta euskerari batez ere. Beraz, bueno, gauza hoiekin txintxo ibili behar gara eta, eta euskera politikoki erabiltzea, nik usteet euskerari kalte egitea dela. Aitatu dozu, gitxi batzuk presoeni irudiak erakutsi ebesala, e, korrikan, milaka eta milaka pertsonak parte hartuta, e, alderdi popularrak fiskaltzara jo dau. Erabaki egokia dala uste dozu? Bueno, respetagarria da, ez da? guk ez dugu egin, eta ez dugu egingo, baina, baina, bueno, da, ez da, guk gaitzestu egin dugu, gainera gobernuko ordezkaritzaren eskutik hori kondenatu egin dugu, eta, eta ba, bueno, esan dugu e, zein gure editxisa, uste, erabilera hori ba, kalte egiten diola korrikari eta eta euskerari, uste da, ez da ez bat be ondoalako gauzak ikustia gainera, nik uste dut bestek egin dugun moduan, ba, korrika gozatzeko momentu badela dela, eta euskera aldarrikatzeko momentu bada, da, askatasunez e, egiteko momentu bat da, baina askatasuna ez du esan nahi, e, ba, bakoitza nahi dabena egin, egin behar duenik, ez da, nik uste etor, errespetu hauki behar dugu e, euskerarekiko eta euskal gizartearekiko. Sortzirak eta hogeta maoz minutu, eneko handu eza, Euskadiko sozialisten idazkari nagusia. Ezkarrik asko geurera torte agaitik eta egunon aigaro. Ezkarrik asko egunon. you